Euskal musikak kanta handiak eman ditu. Eta mitikoen artean gutxi batzuk. Baina bost kanta gogoangarrienen zerrenda egin beharko bazenute eta zerrenda hori hirukoa balitz, gaur Tumatxak saioan zerrenda horretan merezimendu osoz beharko lukeen kantaz arituko gara. Larogigarren hamarkadako hasieran, konpromezurik gabeko eta letra sakonik gabeko doinuak sortu ziren. Eta Harribitxi horien artean, Agustin, zuen kanta. Bai, hombre, garaiak latzak ziren, Orduko gaztelaren zat eta gure abesti hausia izan zen, Reflejo bat, isla. Bai, gogoangarriak izan ziren Lapollaren desobediencia. Edo MCD-ren 38 millones de borregos. Eta eskorbutoren mucha policía, poca diversión. Eta gero, hoien artean zuen Harribitxia. Ai mete-mete, ai saka-saka. Esa cosita que sube y que baja. Claro, titulua bere osotasunen hartu behar da. Titulua berez, guk pentsatu genuenean, alaxe zen, ai mete-mete, ai saka-saka, esa cosita que sube y que baja. Punto. Hortxe bukatzei. Baina gero, ya, kritikoak eta agente, publizideko agentiak eta laburtzen, hasi ziren. Baina, sekula ez tek aztu behar. Originala. Esa cosita que sube y que baja. Unki garria benetan. Agustin, oparituko aldizki guzu kantaren zatitxo batzuk edo zati bat. Manekien eskatuko zen nidala. Manekien zu egingo zenula. Bai, orta etorri. Bai. Saltzea. Ai mete-mete, ai saka-saka, esa cosita que sube y que baja. Ai mete-mete, ai saka-saka, esa cosita que sube y que baja. Ay, mete, mete, ay, saca, saca, esa cosita que viene y que va. Esa, a ver, baina ordun. Nahi, galdetu, galdetu. Ez, zergatik bukaeran, que viene y que va. Esa, claro, que... porque, de que, o sea, lo que todo lo que sube, baja. Iotzen ajez txitean bezala, bai. Ez, datorrenare junitek. Hortzeo. Eta fijatzea... Osa, hor da, momentua aprobetxatzea. Claro, momentua, bai. Mete, mete, ahi saka, saka. Esa cosita! Cosita! Que sube y que baja! Hortzeo, geneko cosita. Bai. Eltzeo. Cosita. Claro, honetan ez pentsatzen jarri, merdek. Zergatik, cosita... Inorreztu lako mindu nahi. Egin bat horregatik. Baina oso zertibiaek eta... Eta guk egitzeo inoi minikin nahi. Eta positibo bat, ez dut mindu nahi. Kosita, ez kosa o aparato. Kosita, egin txezak. Kosita bat daukanak, haituko alu... Ese katxarro, que sube y que baja. Beste mundu batean... Ondo gehatzek, tío, ondo gehatzek. Baina beste... Bai, eta silabak sartzen jo. Ese katxarro, que sube y que baja. Kosita. Tatene gustoa. Kosita. Ile gustatzen zaik. Bai. Esa kosita, que viene y que va! Horrela jarretzen du letrak. Irakurri ingo dut, importaz pase izu. Bai, detailek ez galdu bintzat. Bez, letraren sakontasunaz jabetzeko. Ba, horrela dio. Mete que mete, saka que saka, que sube, que baja. Hau, Agustin... Bai... Bai, aurra, kontuatu intzea. Poesia frantzesaren. Kutxu nabarmena. Baudelaire. Bai. Baudelaire. Baina, rimatan antzematen da gehien bat, Poesia frantziara hortxe dago, Metike mete, rimal dago, mete mete... Romantizismoa, mesotzi garren mendeaz. Bai, poesia romantikoaren reflejo bat da. Metike mete, saka que saka, sube que sube, que mete se va! Eta, Agustin, zein zati nabarmenduko zenuke...
hola letrarik sakonena edo zuretzako zatirik maiteena edo zein. Bai, ritmo aldaketa bat etortzen da momentuan ikaragarri gustatzen zait, eh? Mm. Bai, bai, bai. Akapela egingo dugu hau, bitxo hasi zu. Bai. Meneo por aquí, meneo por allá. Y cuanto más meneo, más gusto. Meneo es meneo. Meneo. Ah, meneo es. Claro, meneo. Barkatu. Meneo. Barkatu, Austin, barkatu. No la mando pa. Bueno, gusto. Bai, batzuta. Bai, maskuria ustutzea. Bai, izatea batzuta. Y cuanto más meneo, más gusto me da. Oye, hoy por día. Meneo por aquí, meneo por allá. Zer da hoy? Inflexio puntu bat zetorre. Bekarrak esango luke mezela, puntu pitirri de. Austin, eskertze deu, bai. Zure partaidetza tumatxak saioan, eta, bueno, estimatuta dago. Y cuanto más meneo, más gusto me...